Makromaiako berriztagarrien zabalpen masiboa da, epe motzean aurrera eraman nahi duten suntziketarik larrienetarikoa gurean. Inposaketa honen urgentzaren zergatia ulertzeko, 3 arrazoi hartu behar ditugu kontuan. Lehenengo arrazoia, Europaren pobrezia energetikoa. Errekurtso energetikoei dagokionez pobrea da Europa, eta gaur-gaurkoz behar duen energia ia guztia kanpotik ekartzen du. Hidrokarburoak dira gehienak. Norabide honetan ulertu behar ditugu besteak beste deskarbonizazioan egin duen apostua. Helburu klimatikoa baino, hornidura energetikoa bermatuta izatea da helburu nagusia. Hidrogeno berdea eta ekonomiaren elektrifikazioa dire horren adibide. Bigarren arrazoia, datu baseen eraikuntza. Inteligentzia artifizialaren garapenerako ezinbesteko azpiegiturak dira hauek. Europa digitalizazioaz ari denean, honi buruz ari da. Elektrizitate eta ur kantitate handiak behar ditu. Eta 3. arrazoia, industria militarraren garapena. Digitalizazioa eta energia iturriak ezinbestekoak dira industria militarraren garapena eman ahal izateko. Eta aldi berean, industria militar indartsu bat izateak lehengaien gaineko kontrola izateko ezinbesteko baldintza da. Aipatu ditugun elementu guztiak logika berdinaren azpian ulertu behar ditugu. Europa eta bertako enpresa garrantzitsuenak lehia kapitalista geopolitikoan posizio ahalik eta indartsuena izatea. Honi aurre egiteko, martxoaren 22an burutuko dugun manifestazioan parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu.